Lagunaron, helburu argi batekin esnatzen gara egunero, zu zaintzea. Eta hemendik egiten dugu, zugandik oso gertu. 1949tik kooperatibistak eta haien familiak zaintzeko lan egiten dugu. Babes sozial integrala eskaintzen dizugu. Sistema misto bat gizarte segurantzak ematen dizun estaldura osatzen duena. Garai zailetarako laguntza ekonomikoak, osasun prestazioak eta pentsioak. Komunitate handi bat osatzen dugu, eta babes eredu bereizgarri bat dugu kooperatibek eta kooperatibentzat sortua. Esperientzian eta batez ere pertsonekiko konpromisoan oinarritua. Horregatik behar duzun guztietan zurekin egongo garela jakitea nahi dugu. Egungo enplegua galtzen baduzu, beste aukera batzuk bilatzen lagunduko dizugu. Bidaia honetan segurtasuna eta ziurtasuna eman nahi dizkizugu, eta gertu gaituzula gogorarazi, oso gertu. Ezustekoak gertatuko dira zure ibilbidean zehar. Lasai egon zaitezke, Lagunaron kezkatu ez zaitezen arduratzen gara, zure egunerokoan jarrai dezazun. Zure osasunak inoiz eguneroko bizitza egitea eragozten badizu, estaldura ekonomikoa eskaintzen dizugu prozesua arinagoa izan dadin, eta berehala osatzen lagunduko dizuten osasun zerbitzuak eskura izatea arduratzen gara. Zu zaintzea dugu xede. Horregatik, edozer gauza gertatuta ere, zure ondoan gaude. Berriro hasteko lekua elkarrekin aurkitzeko gidatzen zaitugu. Baita zure lan etapa amaitzen duzunean ere. Lasaitasuna emango dizun pentsio osagarri batekin, eta zure prestazioak kudeatzeko erraztasuna emanez, etapa berria osotasunean bizi dezazun. Ziklo berri hau zuretzat denbora baliotsua izan dadin laguntzen dizugu. Etxekoak babestea zu babestea bezain garrantzitsua da. Belaunaldi berriak ingurune seguru eta oparo batean hastea nahi dugu, aukera berrietara zabalik. Eta gure esperientziak gidatuta egin nahi dugu, erronketara egokituz, orain arte egin dugun bezala, ausardiaz eta erabakitasunez. Hemendik begiratzen diogu etorkizunari, ondo errotuta, ilusioz, eta beti gure nortasun ezaugarriei leial, elkartasuna, mutualismoa eta erantzukidetasuna. Zerbaitegatik daramatzagu 60 urte baino gehiago zure ongizatea bermatzeko lanean. Lagunaro, zu eta zureak zaintzen dituen familia handi bat gara.